Eta gobernu zentralari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak baita ere beste eskaera bat planteatzen du. Alegia, espetxe politikan etapa berri bati ekin diezaiola, hiru zutabetan oinarrituta. Legaltasun printzipioa, errealitate printzipioa eta adostasun printzipioa. Legaltasun printzipioa, espetxe politika legearen baitan gauzatu behar delako eta legeak eskaintzen dituen posibilitateak aprobetsatuz. Errealitate politikoa, espetxeari buruzko legedia, gainontzeko ordenamentua bezalaze, unean uneko errealitatearen arabera interpretatu eta aplikatu behar delako, eta adostasun printzipioa ona litzatekeelako hemendik aurrera espetxe politikaren aplikazioan adostasunarekin jokatzea, bai alderdi politikoekin eta baita ere euskal erakundeekin.